Eskat jaleok, batzutan pentsatzet arabez, euskera esan nahi dut, eta traduzio hori oso diferentea. Azkenen euskera jakitea baita atek irikitzizkizu, eta konfiantza gehiago bezala emate jozu jendeei. Zieran aita etorri zala, aita irakasle zan, gutzako futuro zerbait bilatzeko gutzako, arriska bintzan, hona etorri zan, Alicantea, eta guri ekarri ziguen. Zieran kostata, gauz berrik, dena berrie, lan eskasa zeon justo Alicanten, da behize arriska zan. Eta orduan, etorri zinaten Euskal Herrira. Kontraste handia. Bai, handia. Eta gero berriro beste hizkuntza bat ikasi Hori da, behar. beste jendea, Euskara ikasi behar, beste berriz. lagun, dena berrie. Dena berria, 12 urterekin. Baina gero azkar hain ditu lagunek eta eskerra bai jende honakin topa honitzen, kuadriako hasi nintzen ja pizkat euskera ikasten. Azkar egin hori, ekin jo jende asko Laguntzen eta. Bai, klasen. Batzutan, eskapan bat egiten dut, kuadriako eraman ditut Marrokosea. Ara? Eta guztua jundia baita, kuadriako. Lazkaoko jendea. Bai, Lazkaoko jendea. Zautu du Atlas, Hondartza eta Desertue.